Eguneroko bizitza ikatza bezalako labe xomorruak isurtzen hasi zenean. Etengabe Otiz redin badiako kaian eseritzen haide plano eroriei kantatzeko Luzban Sagarraren loreek su hartu zuten eta niri odolasi zitzaidan sudurretatik baldosa xuriko komuna publikotan pornografia irakurtzen ari nintzenian Eta alkimistek txosten bat eman zuten argitara plusbaliaren alde azaldu zera bat eta errestaurantetik bi homosexual bota zituzten arrazoi komertziala zirela merio Bakadadearen milakako pila imprimatu ziren neguaren atetan geundelako eta enea sabapatek postale bat izkribatu zidan stop ene urte betetzia zelako stop Io bai Eta bide batez bere seguru etxila kontseilatu nahi zidalako Inoiz ez da jakiten noiz Eta ene maitaleak telefonoa jozidan pobreza poreko maitasunez Gauaren edian Ikatza bezalako labe xomorrua isurtzen hasi zenean Etengabe Geroen ari geldituzen ibaia zerutik atergabe jausitako esperma Alkandora arrosak, loredunak, xuriak, gorri beltzak, multikoloreak,
aste berian, ni puta bat naiz oiuztatu zuen eskontza despedidan xampan. Olibeti batetan bere lehen gutun erromantikoa osatu zuen sekretaria lotsatiak. Eskalek bazpare trapuzko etxiak jaso zituzten zupipian mitxeletak babesteko. Jagorriek supermerkatuari eraso zioten altxabesua nundain txaur kaja fuertia. Negua heldu zen azkenez eta antzerrek ube bat egin zuten zeruan. Dispensariotan antitriste zipildorak banatu zituzten ugari. Egiptoko zazpizurritaren edizio ugaldu eta korrekitua usmatu. Zorionak gramoka saltzeari ekin zioten tronoa ingeru eta kerubinek. Brituteka dinalek igotze desnaturala eman zuten Erromako boltsan. Mila liburu erregalatu zituzten bankuekora eta bereziki laborale mafian. Minan alperrik zen berandu dabiltzat ez dute elortuko nezkeo. Palazioak lurrera doaz gartzeletak kormak pitzatu egin dira. Eta gu libro gabiltzak kaletan tirantezko galtza laranjaz jantzirik.